Orain kirolari buruz mintzatuko gara, ez bakarrik kirolari buruz, baita kirola nola euskaldundu daiteken horri buruz ere bai. Izan ere, bi enpresa ari dira horretan buru belarri azkenengo boladan. Itzarri Consulting enpresa eta Kirol Planning enpresa. Biek dute kirola euskalduntzeko plan eder bat martxan, eta bertakoak datoz plan hori aurkeztera batetik, ongi ezagutuko duzuen atletikeko jokalaria, Koikili Lertxundi, bertzetik Asier Landa, eta Ziortza Mendizabal nahi duzuenean. Ongi etorri, Irukote. Arratxaldeon eta ongi etorri. Arratxaldeon. Zer moduz. Bueno, eseri lasai, hartu zeuen tokiak. Aulki bat. Bai, ez, hor dugu bertzea, maiteren ondoan. Bi enpresa aipatu ditugu, batetik Itzarri Consulting. Zer da Itzarri Consulting? Zer konsultatu dezakegu Itzarri? Zer konsultatu? Bueno, Itzarri Consulting 2008an sortutako enpresa bat da, eta bertan, aholkularitzak egiten dituzten, ematen dituzten, zerbitzu orokorretatik aparte, badaukagu gureak edo ditugun zerbitzu pare bat, bata Euskal Coacheta deitzen dioguna, kirola euskalduntzeko zerbitzu hori edo, eta bestea, pertsonen parte hartzea sustatzen duen sistema, kudeaketa sistema. Hori da, orduan, Itzarri eta bertzaldetik dago Kirol Planning, ezta? Eta biak zaudete buru belarri orain proiektu horretan, baina zer da Kirol Planning? Asier, konta iguzu. Bai, Kirol Planning enpresa bada, jardura fisiko eta kirol asesori bat, pixka jorratzen dituna hainbat aspektu ez, entrenamentu pertsonalizatutatik, plangintza orokorretara, triatletak edo edozein kirolariren entrenamendu pertsonalizatuak egiten dituna, eta edo ikastaroak sortzen dituna, baina dena kirol alorrian, ez? Dena kirolarekin lotuta. Bai. Eta liburuaren asunta sortu zen, Itzarrik... Bai, ez ditugu oraindik aipatu, baina horixe, baduzue hor proiektu bat eman komunian kirola euskalduntzeko, eta horren arira, etorri dira hor dituzuen liburu horiek eskuetan dituzuenak, ez da? Lekutsi. Bi dira, ez da, momentu euskalatutakoak, bada futbola oinarritik euskaraz, hau dira futbolaren oinarriak euskaraz, ez da? Bestea da, entrenatzeko, ez da? Futbol entrenamentua, eta biak ere euskaraz. Zer hori da zuen berezitasun bat, ez da? Kirola jorratzen duzue, kirolariekin ere ari zarete, zuk monitoreak eta aipatu dituzu, baina guzti hori euskaraz ere egiteko asmoa duzu, ez da? Proiektua sortu zen, Itzarrik deitu zigun, behar zutela plangintza bat egitea, beraien proiektua aurrera ateratzeko, eta nola hortara dedikatzen gehan plangintzak eta egitera, irutuzta egun oso ideia ona beraiekin lan egitea, eta lan nahiko polita egin dela, eta emaitza hemen dago. Eta emaitza honek, liburu hauek, zertarako ez, norendako dira, nori zuzenduta daude, Koikili? Kaixo, atxaldeon. Atxaldeon, bai. Batez ere entrenatzaileei begira dago, ez, zuzenduta, egia esan horre Asierrek aipatu duen proiektua hasiera batean sentsibilizazio lanetan oinarritzen zen, baina gero ikusi genuen benetan entrenatzaileek esan da batez ere beharra zeukatela formakuntza jasotzeko bai teorikoa, bai praktikoa, eta baita planifikazio aldetik ere laguntza izan nahi zutela edo komentatzen ziguten. Orduan, zentzu hortan proiektua eta abian jarri genuen Txorierriko eskualdean, bertako futbol entrenatzaileei formakuntza hori emateko, ez? Orduan, eskola antzeko bat montatu dugu, eta eman diegu formakuntza teorikoa, lehen biziko liburu honetan jasotzen dana, hor daude pixkat eskola horretan landu diren edukin teorikoak, gero praktikak egin dira, eta azkenik, Asierren Kirol Planning enpresari esker, laguntza horri esker, eskaini diegu beste erraminta bat uste oso praktikoa eta erabilgarria dala, ez? Urte osorako plangintza da, gutxi gora bera, eurak entrenatzaile horiek entrenatzen dituzten umeen adinera egokitutako planifikazioa, eta hor jasotzen da urte osoan zer lan behar duten, urteko sasoi bakoitzean serie eman behar dioten garrantzi gehiago, eta garrantzitsuena guretzako gainera euskaraz eginda dagoela. Orduan, entrenatzaileak ohitu dira euskaraz entrenatzera, eta gainera planifikatzerako orduan urrengo saioa badaukate gida antzeko bat,
eurak ere burua euskaraz planifikatzen jartzen. Eta zuek joaten zarete ikastetxeetara, edo ikastetxeak zuen gana jotzen dute, edo federazioaren bitartez, ez dakit nola egiten duzuen uztarketa hori. Hau helarazteko, alik eta entrenadore... Hemen Bizkaian, bakizue, herrialdearen arabera ezberdina dela antolaketa, ez? Bizkaian gehiago kirol futbol elkarten bitartez bideratzen da asuntoa, eta entrenatzaile gehienak futbol elkartetan daude, bestelako herrialdeetan eskolen bitartez gehiago eskola kirola eta proiektu horren barruan daude, ez? Orduan, Txorierren egin dugunez, kasu honetan izan da futbol elkarteen bitartez. Jaso genuen, helarazi genien proiektu hori egin nahi genuenaren proposamena edo, eta eurek sinatu zuten eskutitz bat, prezeudela entrenatzaileak eskola horretara bidaltzeko, eta hortik abiatu zen pixkat proiektua. 2010an egin da, oso ondo atera da, aurten asmoa daukagu errepikatzeko bertan Txorierrin, eta baita Durangaldean ere azteko, ez? Horrek dira pixkat... Poliki zabaltzeko, ez? Bai, helburua hori da, ez bakarrik Bizkaian, Alen toki guztietara, ez? Hori interesa agertzen duten eskualde guztietan. Iruditzen zait, orduan, ziortza bi gabezi edo bete dizuela, ez? Batetekan euskarazko materiala sortzea, ze esparru guztietan ez dago oraindik, eta bertzetik futbol entrenatzaile horiek ere pentsatzen dut gaztelaniaz edo frantsesez ere material gutxi izango dutela aurrekin entrenatu alizateko, ez da? Bai, azkenean entrenatzaile hauek futbola gazteatik ere, nahiz eta euskaldunak izan, eta bere klaseko gai guztiak euskaraz jaso dituzten, futbola erderaz jaso dute txikitatik. Orduan hor gabezia badago bai material aldetik eta gero heziketa aldetik edo. Eta okerez da naiz, Asier, orain futbolari buruzko bi liburu hau daude kaleratua, baina etorkizunen ez futbola bakarrik. Gainontzeko kirolak ere euskaraz lantzeko asmoa duzu. Bide bat ireki duzu, nik uste dut ireki dela bide bat, ez? Bai futbola eta bai beste dozein kirol euskalduntzeko, ez? Nik garbi daukagu gizarte euskalduna nahi bada, kirola euskalduntzea ezinbestekoa dela. Zeda baliabide bat, nun ume guztiak eta kirolarekin kontaktu oso ondia dutelako. Orduan, euskalduntzen bada kirola, gizartea euskaldutuko dugu, seguro. Horre, bitxi egiten da, ez da, zuek Bizkaiko enpresa zarete, Gipuzkoarrak zuek, txakulako harmoniarekin, gaina, okerrez paldeman naiz, zuk hasi Realekoekin ere, lan egiten duzu, eta horko ikili atletikekoa, eta baina bira, ez da, zeinen ongi elkarlana uztartu ezkero, emaitza eta frutu honak ematen ditu honak, ez? Hori. Lortu dugu, Asier, samamezera jutea, osea... Begira, pentsa. Emaitza honak. Horain joan den astean izan nintzen Gasteizen, izan zen tribunalean izan nintzen konkurso de traslados, irakasleen konkurso de traslados zegoen, eta nik soinketako tribunalean izan nintzen, han bakarra nintzen, aztertzen meritoak, gero eskatzuten lekua eta aldatzeko. Eta batez ere bat aurkeztu zuen, irakasle bate bakarrik, zeren hemen Deban Baiaran aurkeztu zen orain dela urte batzuk, nik barne honintzen talde batian, baino olako material didaktiko sortzeko, euskeraz batez ere. Eta bakarra sortu zanan, azaldu zan bakarrak, pelotari buruz. Pelota, zegoen olako txosten handi bat, liburu egina, publikatuta, eta unidad didaktikarekin antolatuta, eta euskeraz, esate baterako horrelako gauza bat, baino utxunia handia dago, ikara harri handi. Guk egon ginen eta zenbait gauzak egin dira. Zenbait gauza egin dira. Nik dakate materiala, voleibola, badminton, baino lan oso xumeak oraindik. Lana sakona ez dago egina. Eta hemen utxuna handia dago, batez ere materiale didaktikoari buruz, oraindikan lan asko dago egiteko. Eta iniziatiba oso interesera iritzen zaizeren. Irakasleok, hortaz baliatzen gara, eta internatzaileok, eta, zenbat eta materiala didaktiko euki, klaseak jorratzeko, euskeraz jorratzeko, beti aukera gehiago bat.